Bai, azkenean, esatezun bezala, Uber ez du gure liga berdinan jokatzen, oiala da. Uber enpresa multinazional oso handi bada, nik hau hitzein du ja nire lankidekin, baina Uber jolasten duen liga oso ezberdina da. Uber da enpresa bat, esango nukena, ia munduko herrialde garrantzitsu guztietan dagona, eta mugitzen ditula milionadak eta milionadak, esango nuke, lizentzia VTC-ekin, ez? Nik hau Uberreko gidari askokin hitzein dut, Uberreko gidari askoz, interesatzen zian zerbait izan, jakiteko bai, nire klase kontzientzia hori ez dakaguna gaur egongo gaztiak, eta hitzaiten hona hau gidari askokin, eta egila da, hau Madriden asko gertatzen dela, eta kondizio oso txarrak ematen dela Uberren gidari, exigitzen zaie ordutegi zabal bat betetzia, ez? Ordutegi hortan lan haitia jota fuego, eta azkenean da pixkat engaino, esatezu ez, klientantzako esatezu ze ondo, zen hiposilotas hartu Uberran egutenean, bai, bino, ostras, lan egiten duen horrentzako, ematen duen soldata, ditun kondizioa eta exigitzen zaiona da, zerbait oso, bajua, ez? Ez da zurituko taksi mundua, zegila da, esate duten bezala, ez? Taksi lan horrek, ez? Eskatzen ditun gauzak zaila dira, eta zentzu hortan, pago batzuk, gastu batzuk, azkenean, guk, atasko gauti hon batian edo ez, oso ez da normalena, zu posilezu eman pertsona bat, nik bidei asko ditut egunean, eta hastian, eta normalena ez da atasko bat egotia. Posile gula gertatu, bai, eta esatezuna, ni naiz kulpable azkenean esaten bezala atasko egotia, ni lanian noz, eta prezioi azkenean ne lanan arabera da, zu lan egiten izan bezala, ni lan egiten noz, eta lan hoi, balio bat du, lan horrek balio bat du, ordu etxoite zea guztian arabera. Berdina da, ni hospitala jute manez norbaitekin, eta esaten etxo nahez dumen, etxoite horrek prezio badaka. Prezioi estipulatu do, nik ez dut estipulatzen, eta hoi jarria do. Da pixka, guk patu eta inbartxugun gauzen arabera, prezioi dago. Bino egila da, taxi mundua, bai dakala mundu beltz hori ez, o pixka itxusi hori, egila da, izan duela gremio bat, nun jende askoren gatikan, erabilidula trampakiteko, eta niko ibadak, eta niko ez dut inoiz ukatuko gaur egun ikusten dut, eta hoi izan du da. Ez da orokorrena? Ez. Ez taxi asko bat, eta nik ikusten dut gehienak ez deula egiten. Holako jendia bado? Bai. Eta jendia zertzen du, azkenean rabila mate joz, esatezu, ni honekin, eta honek ez dakitzen mapatu nau honea juteko, eta honek 5 euro gutxi jo, eta ze badagoela. Azkenean jendea gustatzea dago, albadu dut emendikan raskatu, hori azkenean bakoitzan kontzientziakin arabera, nire ezin da, zegoen pendiente ez deitun duen bestiak, ez? Bai, garbi dago. Bino, ni horren kontra nago, eta guztiz kontra, ni horren kontra borrokatzen dut, eta hitzein dugu, oire bai, kontrol horiek eukitzia taxi mundu hontan, bortako daude gure asoziazio txikiatxugu bakoitzak, herritan, nun sanzio batzu jartzean olako gauza gertatzen denean, eta hori kontrolatu dago. Niogia askotan, zaila dela bakoitzan atzetik anibitzia, eta nola autonomoa gan, zaila da, nik ezin dut egon pertsonaten atzetikan denboa osoan, jakiten zer doniten, ze ez dago denboa fisiko bat hortarako kontuatzen zanean, normalen izaten da, klienteak esaten dulako. Honek ez dakiz emako latuna, orduan, inspekzioa ditez zaio, esatezu, zaiza, honek... Zigertatzen ari den, ez da.